Errutina jaio urteko bizitza bakarra dela gaizitzi nekatua gaudelako betiko modun namestu ello gau ez dela bilege erdikan bezele kuatea dala Haupa ekipo, ongi etorriak Amaikanper saiora. Gaurkoan oiokin gaude, arrazoi berezi batengatik, izan ere saioaren bukaerara heltzen ari gara, eta gaurkoan bilduko ditugu ikaskuntza nagusi batzuk, adibide praktiko batzuekin ikusiko dituzue nik eta beste partaideek ikasitako gauza guztiak, beraz, goazen saioa ekitera. Kontzeptu hartuko ditugu ardatz eta saiatuko naiz pixka bat haien arteko ezberdintasunak azaltzen. Alde batetik badugu akanpatzea, bestetik aparkatzea, eta hirugarrena badela kontu nahiko nahasia, badela pernoktaren kontua, edo ibilgailu barruan lo egitearen kontua. Ikusten duzuen bezala, orain oiokin gaude, gerora azalduko dugun Park Fortnite aplikazioaren bidez aurkitutako txoko batean, eta furgoneta gaizki aparkatua dugu. Ikusten duzuen bezala, hemen 3 ibilgailuk aparkatu dezakete, eta nik kasu honetan 3 plaza okupatu ditut. Beraz, horrela gaizki aparkatua egongo nintzateke. Gainera, oraintxe bertan ibilgailua ongi aparkatu egongo balitz, berez, enengoke akanpaturik. Kontua da, akanpatzeak suposatzen duela, ibilgailuaren perimetroa ezin dugula gainezkatu, edo ezin dugu pasa. Beraz, ibilgailuaren klaraboia ireki dezakegun arren, hemen alboan ditudan, leiho hauek ireki ditzaket, baina retrobisorearen zabalera arte. Esan dut, horrela mantendu nezake, baina gehiago irekitzekotan dagoeneko zabaleraz pasa egiten naiz, eta orduan akanpatutzat hartuko genuke ibilgailua. Beste saio batzuetan ere, hainbat bidaiarik azaldu digute, furgoneta nibelatzeko erabiltzen dituztela kalzo moduko batzuk. Hoiek modu artifizialean bidaiariok daramazkigun objektuak diren aldetik ezingo genituzke ere jarri. Izan ere perimetroa zabaltzen dutela kontsideratzen baita. Kontran, harri batzuk erabiliko bagenitu edo hemen inguruan topatuko genituzken egur batzuk erabiliko bagenitu, hoiek ez lirateke akanpatzea kontsideratuko. Ikusten duzuen bezala, pixka bat nahasia da kontua eta ikusiko ditugu orain bestelako ezberdintasunak. Toldoa irekiko dut, ikusi dezazuen zenbateraino ateratzen den, ze hori berez parkin honetan ezingo genuke egin, akanpatzea izango litzatekelako. Zabalduko dut. Bueno, toldoa irekitzeak ez du misterio handirik, eskuz egiten den kontu bat da, azkar betean. Nik aspaldi erositako furgoneta honek dagoeneko toldoa bazeraman, eta egia esan ez dut askotan erabili. Orduan, hutsetik hasiko banintz, kanperraren munduan, nik pertsonalki ez nioke toldorik jarriko nire furgonetari, askotan ez dudalako erabili. Oso erabilgarria izaten da, kanpinetan ibiltzeko, edo gero ikusiko dugun autokarabana aria bezalakoetan denbora pasatzeko. Ikusten duzuen bezala honek zeharo gainditzen du ibilgailuaren perimetroa, eta hau ezingo genuke egin. Espainia mailan edo estatu mailan legeak horrela esaten du, ezin dela akanpatu, salbuespen batzuk bai badaudela. Terreno pribatuetan edo soro pribatuetan norberak egin dezake nahi duen hori, beti ere legalitate marko batean sartuz, bestaldetik ere ibilgailu berezia hobendako prestaturiko tokietan, gehienetan aparkatzeaz aparte akanpatu daiteke, eta orduan ez legoke arazorik, ez litzateke arazorik egongo gure maila kanpoan jarri eta aulkiekin kanpoan ibiltzeko. Geroz eta denbora gehiago mundu hontan ibili, badago tranpeatzeko aukera. Kalzoak berez ezin ditugu jarri, baina inguruan topatzen ditugun objektuekin bai moldatu gaitezkela. Eta pernoktaren asuntoak ere badu bere mamia, izan ere ibilgailu barnean norberak egiten duena, ezin baitigute derrigortu edo ezin digute debekatu. Demagun nik trago batzuk hartu ditudala eta ongi aparkatutako toki batean nagoela.
berez ibilgailu barnean egon naiteke lotan eta ezin dite inork ezingo ninduke derrigortu kotxea tokiz mugitzera. Beste kontu bat izango litzateke debeku seinale batekin topatuko bagina. Kasu horretan, debeku seinaleak aparkatzea debekatu beharko luke. Eta geroz eta gehiagotan ikusten dugu. Batez ere, dagoeneko masifikatuta dauden tokietan, debeku seinaleek erreferentzia egiten dute aparkatzeari. Gehienetan gaueko orduak ezartzen dituzte eta gaueko 10:00-tatik goizeko 8:00-etara debekua ezartzen dute, baina ez soilik furgoneta eta autokarabanentzat, baizik eta ibilgailu guztientzat. Beraz, motorrek eta kotxeek ere ezingo lukete aparkatu halako tokietan. Ze gertatzen da? Oso ambiguoa den eta legalki nolabait esan legalki bizkarrak babestu beharra dituzte olako seinaleak ezartzeko, eta orduan hitz ezberdinak erabiltzen dituzte norberak interpretazio bat egin dezan. Askotan topatzen ditugu pernokta debekaturik dagoen seinaleak esaten duten horiek, eta berez ez dute oinarri legalik. Baina poliziak edo bertako ez dakit nola esan autoridadeek bai erabiltzen dituztela gu bezalako ibilgailuak urrun mantentzeko edo alde egiteko. Gero ikusiko dugun tokian ordea, bai posible izango litzatekeela ongi aparkatzeaz aparte, bertan traste guztiak kanpora ateratzea. Bueno, gaizki aparkatuan nagoela esan dizuet, beraz, goazen toldoa jasotzera, ongi aparkatzera eta jarraituko natzaizue azaltzen pixka bat bestelako kontu batzuk. Bueno, ikusten duzuen bezala, dagoeneko ongi aparkatuak gaude, izan ere kotxearen furgonetaren 4 gurpilak marra tartean daude, beraz, orain berez kanpora edozer atera gabe, edozer gauza egin genezake. Eta azalduko dizuet nola topatu dudan txoko hau. Bidaiatzeko askotan erabiltzen duen aplikazio bat da, eta orokorrean aurreneko bistazo bat botatzeko asko erabiltzen dut, baina gero bestelako aplikazioak nahiago ditut. Park4Night'en inguruan ari natzaizue. Ikusten duzuen bezala, hementxe Alzuzako zonaldea markatzen du, eta parking P ikur honekin markatzen digu hemen aparkatzeko aukera dagoela. Logotipo ezberdinak topatu ditzakegu, eta segun ze furgonetarekin gauden, eta segun zelako erabilera egin nahi dugun toki hortan, batera edo bestera jo beharko genuke. Ikusten duzuen bezala, P markako hauek esaten digute doako parking bat dela. Edozein ibilgailuk aparkatu lezakeena. Beti ere, esan bezala, mugetatik edo marren tartean gurpilak sartuaz. Autokarabana bat edukiko banu, zabalagoa dela, hemen ezingo nuke aparkatu. Izan ere, itxuraz ez baitira oso zabalak marka hauek. Baina, zuma atzera egiten baldin badut, ikusten duzue zelako parking mordoa edo txoko mordoa agertzen zaizkigun, ez? P horia daramaten hauek badira ordainpeko parkinak. Eta gainera, gehienetan ez dute lo egiten uzten, edo bertan lo egiten uzten. Hori lehen azaldu bezala pintzekin hartzeko kontua da, izan ere, ibilgailua ongi jarria balego, ez litzatekelako arazorik suertatuko bertan lo egiteko. Baina, normalean igual Iruñako auzoren bateko kaleak izango dira, eta igual ez da tokirik erosoena lo egiteko. Adibidez, hemen gauden toki hontan, Oioki Altzuza inguru hontan, lasaitasuna dago, ez da kotxe askorik pasatzen, eta orduan, bai, aproposa dela hemen lo egiteko, ez? Apur bat aldenduak bagaude ere. Gerora, ikus ditzakegu halako moreak diren logotipoak. Hauek informazio gunei egiten diete erreferentzia. Turismo egiterako orduan, izan daitezke ofizina edo bulego ezberdinak, ez? Turismo bulego ezberdinak, edota arropa garbitzeko labanderia delakoak. Mapan kuskuseatzen jarraituz gero, topo egingo dugu merendero, formako edo beltzak diren logotipo hauekin. Martxan zaudenean eta geldiunetxo bate egiteko oso aproposak diren tokiak dira, normalean berdeguneak izaten direlako, aplikazioak berak ere markatzen dizu bertan ez direla bertan lo egiteko sortuak dauden tokiak, baizik eta itzalpean ibiltzeko edo merenderoren batekin bazkaldu ahal izateko txokoak.
Eta interes handikoak zaizkit batez ere autokarabana marka daramaten horiek. Kolorez berdinekin topatu ditzakegu. Gorriak direnak ordainpeko autokarabana areak dira. Berdeak direnak ordez, badira autokarabana areak, baina doainik diren horiek. Eta zergatik interesatzen zaizkigu? Ez direlako soilik autokarabanentzat prestaturik edo furgoneta, camper furgonetentzat prestaturik dauden tokiak, baizik eta bertan, begira, ikusten, ez dakit ongi ikusten den, hauetan hainbat logotipo agertzen zaizkigu. Ur txorrota, honek esan nahi du gure furgonetaren ur deposituak bete ditzakegula, ur txorrota baino azpitikan, ikusten duzu hemen hirugarren honek esaten digu ur zikinak bota ditzakegula, eta gainera komuneko ur beltzak ere bota ditzakegu. Gehienetan bezala badu aukera zaborrontziak edukitzeko, eta honek faltan duena izango litzateke komuna. Ez du komun publikorik, beste batzuk bai edukitzen ohi dute. Aplikazio hau oso erabilgarria da, erabiltzaile gehienek argazkiak eske egiten dituztelako, zuk ideia bat egin dezazun tokia nolakoa izango den, ez pixka bat aruntzaio aurretik jakin dezazun nolakoa den tokia. Esan bezala, askotan erabiltzen duen aplikazioa da, baina erabiltzaile askok markatzen dituzte toki hauek, beraz, normalean jendeak ezagutzen dituen tokiak dira, eta ni kasu partikularrean nahiago dut jendeaz iesi egin, edo toki horren masifikatuetara ez joatea. Baina toki batera aurrenekoz joko banu, bai izango litzatekela nire lehenengo aukera. Behin, zonaldean kokatua nagoela, kasu hontan Iruña ezaguna zait, gehien erabiltzen duen aplikazioa Google Maps izango litzateke, dagoeneko ezaguna dudan toki horretan, zoom eginez, irudikatu dezakedalako nik, edo ikusi dezakedalako nik, ze toki zaidan komenigarriagoa. Zu ordez, nahiago baldin baduzu jendearekin lo egin, edo inguruan segurtasun aldetik, bestelako furgoneta batzuekin lo egin, Park Fortniten topatzen ditugun, hainbat toki hauek erabilgarriak izan altzaizkizu. Asko daude, norberak igo ditzake, eta norberak eguneratu ditzake, demagun. Hemen dagoen hontan, ikusia dut, bazegoela reseina bat, erabiltzaile batek esana zuen ezin zela furgonetarekin hemen lo egin, soilik kotxe batekin aparkatu zezakeela. Orduan, ni sar naiteke aplikazioan eta dagoeneko esan. Gaurko datarekin hemen egondu naiz eta ni L3H2 tamainako furgoneta batekin bai posible dela hemen lo egitea. Orduan, eguneratuko dut eta bertan topatu ahal izango duzue nik eguneratutako informazioa. Ikusten duzuen bezala, honek ordea ez dauka horren beste zerbitzurik lehengoan ikusi dugun bezain beste. Honek esaten digun bakarra bada, ur txorrota dagoela, hemen herrian iturri bat dagoelako eta bertatik ura hartu dezakegulako, baina ez du zerbitzu berariazkorik furgoneta hauentzako. Esandako guztiei irudiak jarri alizateko eta in situ ikusi alizateko, oraintxe abiatuko gara esan dugun autokarabana area batera hemen eguesen dagoena, Sarrigurenen, baina begira, ongi begiratzen baldin baduzu hemen, bi parkin antzeko agertzen zaizkigu eta biek badute autokarabanaren irudia. Ikustezu hor? Bai? Honek esaten digu parking bat dela furgonetek aparkatu ahal izateko. Hau da, tamaina handiko ibilgailuek aparkatzeko prestatu dagoen toki bat da, baina ez du zerbitzurik. Ikusten duzen bezala hemen ez da zerbitzurik agertzen. Soilik kalean egindako marka bat izango litzateke, hauek baino zabalagoak direnak. Gu ordea bisita egingo dugu Sarrigurengo autokarabana areara, hemen zerbitzu guztiak ikusi eta zuekin partekatu ahal izateko. Beraz, goazen eta emango dio Google Mapsekin joateko, 10 minututan gaude, goazen hartza. Bueno, ekipo, espreski Sarrigunera etorri gara, izan ere hemen badugu autokarabana area txukun bat, gure egin beharrekoak egiteko. Hainbat zehaztapen daude, oso garrantzitsua da, udalerri bakoitzak dituen arauetara ohitzera.
edo arauak kontuan izatea. Izan ere, legedi orokor bat badago ere, udalerri bakoitzak bere itun propioak ditu edo bere arau eta normatiba propioak dauzka. Ikusten duzuen bezala, Sarrigurengo udalak rotazioa nahi du eta horretarako egiten duena da 48 orduz gehienez jota uzten du hemen aparkatzen. Bidean gentozela bai ikusi ditugula bestelako parkin batzuk espazio handiko tokiekin eta bertan auzokideek aukera dute denbora luzez beraien furgonetak edo autokarabanak uzteko, ez ordea parkin hontan. Normalean area hauek badira edo boxes moduko geldialdiak egiteko aproposak, gure kasuan egingo duguna izango da ur grisak eta beltzak ustu eta deposituak bete. Horretarako oso aproposak dira eta nire bidaietan askotan bilatzen ditut, izan ere autonomia aldetik ez baitaukat behar dudan almazenamendurik. Beraz, erakutsiko dizuet pixka bat zelan egiten dudan nik ustutze eta betetze prozesua, bale? Guazen. Bale, oso garrantzitsua da ezberdintzea ur grisak eta ur beltzen artean. Ur grisek egiten dute erreferentzia sukaldean dugun konketari edo pikari, baita komunean dugun txorrota eta dutxari. Beraz, 100 litroko kapazitatea du furgoneta honek, eta hemen egiten dena da ustu, eta zuzenean hemen nagoen toki honek badu inklinazio bat bezala, espreski botatzen dituen ur guztiak berak joateko. Beste kontu bat da, badira ur beltzak. Hemen komunan egiten ditugun guztiak daude, eta hauetarako berezia den txorrota honekin egiten dugu topo. Estalki hau goratzen dugu, hemendikan tapa hau kendu, eta zuzenean ona botako genituzke. Eta galdetuko zu, zertarako da hau? Nire kasuan, hainbat programetan edo hainbat saiotan ikusi izan ditugu orain komunak badirela edo komun lehorrak edo bestelako teknika batzuk erabiltzen dituztela, nireak badira nire komuna kimikoa da. Orduan egiten dudana da, hau behin ustuta, txorrotari ematen diot, ur apur bat botatzen du, litro bat edo pare bat litro, eta honekin, likido urdin honekin bota egiten diot ona. Barruan dagoela, nahasi egiten dut, eta dagoeneko erabilgarria izango litzateke. Oso garrantzitsua da, honek dituen bi txorrotekin ez nahastea. Izan ere, txorrota honekin egingo duguna izango da, ur zikinak edo ur beltzak garbitu eta gure potia txukun utzi, eta beste alde honetan ikusten dugun bezala, kasu honetan ura bai edangarria dela. Hemen aukera dugu gure mangera jarri, entxufatu, eta nik nire kasuan hemendikan beteko nituzke urak. Esan bezala, 100 litro ditut ur garbi eta 80 urtzekin. Orain posible eukiko banu, gehiago jarriko nizkioke ur zikinak, baina, bueno, orain mangera aterako genuke, hemen konektatu, eta zuzenean, 5-6 minututan, preste edukiko genuke gure furgoneta, martxan jarraitzen. Bueno, kanper munduan horren beste ikusten ez direnak eta ezinbestekotzat jotzen ditudanak. Ikusten dituen bezala, hemen baditut mangerarako enpalme ezberdinak, eta zergatik, azkenean autokarabana area bakoitzak dituen txorrotak ezberdinak direlako, eta orduan honekin lortzen dudana da, edo zein tokitan posible izatea ura kargatzea. Kasu hontan, hau, hemen txekokatuko genuke, eta honi beste adaptadore hau jarriko genioke. Eta dagoeneko erabilgarri legoke, hau hemen entxufatu, hau hemen sartuta, itxaron baino ez du egin behar 100 litroak hemen kargatzeko. Ikusten duzuen bezala oso sinplea da furgonetan bidaiatzea, baina ez da erresa, batzutan simple dena ez da erresa suertatzen. Hainbat gauza eduki barra ditugu, gauza guztiek espazio okupatzen dute gure furgoneta barruan, eta beharrezkoak diren aldetik, hauek dira lehentasun handiena duten kontuak, naiz eta antzaz horrela ez izan. Horren beste ikusten ez diren hauek oso garrantzitsuak direla argi eta garbi ikusi duzue, eta hemen utziko zaituztet nik furgoneta bete bitartean.
Bueno, ekipo, eta ikusi duzuenez, nire iritzi xumearekin hainbat kontu freskatu ditugu edo hainbat kontu azaltzen saiatu natzaizue. Espero dut baliagarriak suertatu izana eta saio honekin batera hori kanper munduaren inguruan etzenekizkiten hainbat zalantza argitu izana nire laguntzaz eta parte hartu duten enpresa, lehiatzaile eta kide guztiekin. Badakizue, bidaiak hainbat opari ditu gordeak guretzako eta gu furgoneta bidez jarraituko ditugu guztiak bisitatzen. Eskerrik asko horri izan zaretenen guztioi, eta zuei ikusentzuleok mil esker gurekin emandako denboraldi honengatik. Espero dut baliagarria suertatu izana, txintxoak izan, bihurriak apur bat ere, eta bidean ikusiko dugu elkar. Ongi izan kuadrilla. Zure zerua saldu